Antzerki jaialdiaren helburu nagusiak ez dira aldatu hasieratik. Euskarazko antzerkia ospotu nahi da, badakizue, antzerkilari plaza berrietan aritzeko modua eman, eta nola ez zazpikaleak girotu nahi ditugu, euskal kulturaz blaitu. Dena den, bi kontu azpimarratu nahiko nituzkenik gaur. Bata, udalaren babesa, hasieratik izan duguna, eta bestetik, zazpikaleetako eragilekin egineko aliantza sendoa. Egitasmo arrakastatsua da 4-3, aurreko 7 edizioek horrela erakutsi digute, eta esango nuke dagoeneko ezinbesteko bihurtu dela Bilboko kultur programazioan. Behin hola gertatu zena ja aspaldiko bihurtu dena. Antzerkiak laguntzen dozku historiak kontetan. Antzerkiak laguntzen dozku gaiak aldarrikatzen. Baina antzerkiak laguntzen dozku pertsonak batzen eta pertsonak elkartzen. Eta festival honek gainera laguntzen dozku hau dana egiten euskeraz, euskera hutsean. Eta Bilborentzat eta Bilboko udalarentzat hau altxor bat da. Andresek aipatu dau, hau errito bat bihurtu dela, danontzat Bilbon, nik esango neuke mugarri ezinbestekoa bihurtu dela guztion agendan, azpimarratuta dekoguna, eta otsailean zehar danok gozatzeko asmoz eta irrikan gauzela, beraz, danok gonbidatzen zaituztet, aurton ere 4-3 festivalaz gozatzera. 4 ostegunaz izango da 4-3, beti bezala, otsailaren 5ean, 12ean, 19ean eta 26ean. Guztira 8 ikuskizun erakutsiko dira, Bilboko zazpikaletako 5 espazio ezberdinetan. Kalderapekon, Biran, Kafe Barrilaun, Zazpikatu gaztetxean eta hementxe, Euskaltzaindian. Gogoratu behar da, 4-3 elkarlanean egiten dela. Urrutiak aipatu duen legez, eta antolatzailea ikuste du horretan datzala jaialdiaren arrakasta, edo behintzat zati bat, zaletuek badakite antolatzaileok musutruk gabiltzala, hurbileko ikusten gaituzte, badakite antzarkizalea garela, eta horre guztiak laguntzen du halako jaialdi bat auspotzerako orduan. Bilbotar guztiona da 4-3. Hortze gaude beraz, elkarren ondoan, tartean antzerki konpainia, Bira kulturgunea, Zazpikatu eta nola ez, Euskaltzaindia. Jakina denez, saiatzen gara beti lelo edo goiburu bat hartzen, eta horten Ipar Euskal Herriari begira jarri da 4-3, lelo sirikatzaile batek baliatuz. Iparra galdu dugu. Dei apokaliptiko, samar horrekin, Ipar Euskal Herrian euskarazko antzerki profesionalak bizi duen egoera kaskarra salatu nahi da. Eta bide batez, bertan egiten diren lanak ezagutzera eman, modu xumean bada ere. Aurtengo leloak antzerkia bera egiteko beharrezkoa den soro puntuari ere egiten dio keinu. Euskara sortzearen ausardia ia suizidari. Eta nola ez, estenatokira igo eta askotariko pertsonaien larruan sartzeko behar den erotze puntu horri egiten zaio gorazarri. Badakizuenez, 2020an Euskaltzaindiak antzerki ekoizpena sustatzeko laguntza berria bat sortu zuen, Bilboko udalaren babesarekin. 2025ko laguntza gehi bat konpainiak eskuratu du, zaku berekoak antzeslanagatik. Oiden legez, azken hori jaialdian estreinatuko da, hain zuzen otsailaren 5ean. Hemen bertan Euskaltzaindiaren egoitzan. Horretaz gainera, beste 3 lan estreinatuko dira jaialdiak emandako laguntzari esker. 23. Kafe Barbilau tartean sarietako testu sariduna, aurten Sabi Paiarena izan dena. Zazpikatu gaztetxearekin batera egindako goiuri grabatzen pieza, eta Pantzo Irigarairen hautagaia.